Ilargiaren faseak ezagutzen dituzu? Azalduko dizkizut. Ilargia Lurraren inguruan orbitatzen duen satelitea da, eta ez du argi propiorik. Zuk ikusten dezuna, eguzkiaren argiaren isladapena da. Bere posizioaren arabera, zonalde bat edo bestea argiztatuta ikusiko duzu. Hauek ilargiaren faseak dira. Ezagutu ditzagun. Fase honetan, ilargia Lurra eta eguzkiaren artean jartzen da. Hemendik ez dezu ikusten Lurrerantz begiratzen duen aldea itzalean dagolako. Hilberri fasean gaude. Astebete geroago, ilargiak 80 graduko angelua osatzen du Lurra eta eguzkiarekin. Une honetan, ilargiaren erdia edo ilargi osoaren laurden bat argiztatuta ikusiko duzu. Eta hori, hilgora da. 7 egun geroago, ilargi betea ikusiko duzu. Fase honetan, eguzkia, Lurra eta ilargia lerrokatuta daudenez, aurpegi osoa argiztatuta ikusiko duzu. Eta azkenik, ilargiak 80 graduko angelua osatzen du berriro, baina oraingoan bestaldean. Horrela, ilargiaren beste erdia argiztatuta ikusiko duzu. Hilbera fasean gaude. Horrela, 28 egun igaro dira. Zeroari begiratu eta ilargiaren fasetaz gozatzera animatzen zaitut.